bat bi, iru lau. Bueno, igande goiza da. Indarrak batu ditugu genuen bezala, jendeari galdera gutxi batzuk egite. Bueno, igande goiza da. Al genituen indarrak batu ditugu jendeari galdera batzuk egiteko. Eta bagoaz ikustera ea gaupaseroek edo resakako... joder! Bueno, igande goiza da. Al genituen indarrak batu ditugu galdera gutxi batzuk egiteko gazteriari. Eta bagoaz ikustera ea zer den gehiago gaur goizean, gautxoriak edo goiz mugitu direnak. Zer moduz duago goiza? Ondo. Ondo, ondo. Gabil ondo bezala. Opa, barkatu. Egunon? Bai. Horko ze plan? Ba, gazte boterez Euskal Herria eraikitzera guaz, itzak dira, no? Handi da? Ez, besta mendik. Gaua konfunditu zaitu igual? Gauan lotan egon naiz. Bai? Bai, orain itzaldiak egoten dira. Hoi da gaztetan pagunean plana. Gara, etortzen gara itzaldietara. Juerga bat. Itzaldietara joateko. Horko gopaser horiek errasko mandizuete? Ke ba, esma jo dauz eta barri bat zikindu guz. Zenbat ordu ematen dituz hemen? Zenbat? Ordu. Sortziretan etorri gara, ez dakiz ordu denoin. Etordu bitarte gauz? Ondo, ondo. Bueno, ba, animo. Eskerrik asko. Horein bai euskal gazteriak ongi usaintzen duela. Gau pasero edo goiztiarra. Ez ni loina formal ja eta... Zu atzer itxi ziren ni baino berandago kanpinen dara. Ez, batera, nik iri bidin arrautu ni. Zuek rapean zer modu zabiltzat, eh? Oso gaizki, bertsoak nahiago? Bertsoak nahiago, zuk? Bertsoak edo rapa? Ni bertsoak nahiago, baina bueno, hauek entzun behar badira entzungo ditugu. Hasi bai gara kantari gaur egon zaitezte adi azken hitz bat behintzat gazte topaguneari. Ongi pasatu dugu hitzak helburu bildu zaigu hemen ehunka lagun inguru eta begira. Zenbat tira bira, azkenean gauzak aski ongi ateratzen dira. Alduzuen asegi, mil esker deneri, herria eraikitzen barnetik segi. Jode, ba, mikrofonoaren honi gustu hartu diot, agian hemen digutxera naizen hasiko naiz irratian. Bueno, niri esan diote Iruñerrikoak ez dakizuela sukaldatzen. Hori egia da edo ez? Oso gozoa dago nahi duzu eta horri teiketuzkete probatzera. Animatu ona jatera eta gombiatu zaudete guztiak. A ber, niri esan didate hemengoak beste paellaren kompetentzia direla. Norbaitek erantzungo dit? A ber, niri esan didate hemengoak paellakoaren kompetentzia direla. Hori egia da? Gezurra makurra. Hemen ez dago kompetentziarik, kompetentzia desleala dago egotekotan. Ta zer dago hobe, hemengoa edo paella? Hemengoa dudari gabe. Eta hori ez da kompetentzia? Ez da kompetentzia. Hau da, paella honen osagarria. Paella gaina kanpokoa, Valentziakoa. Hau da, ikustosu patatak arabakoak eta produktu guztia dutakoa. Bueno, hemen diote, Iruñerrikoek ez dakitela paella prestatzen. Zer moduz dago paella? Oztora, oso goizu dago. Gomenatzen duzu jendea etortzea? Zin da zuen remediorik onena resaka bat arintzeko? Ba, kaila denan. Aba, resaka bat arintzeko zuen metodorik onena? Baina egin kuadrilla, resaka arintzeko remediorik onena zen da? Urgoteia bat. Urgoteia bat, hotza edo naturala. Naturala. Atera bat? Euskaraz.
Aldela bai, nongo azara ba? Madridikoa. Bueno, euskaraz, nauzu euskaraz egitea, zaiatuko gara? Bale, intentatu gaudut, osea... Hasi nintzen ikasten euskaltegian. Euskaltegi batean? Bai. Orduan jakingo duzu erantzuten, bale. Zer aholkatzen didazu, resaka egun baterako. Zer harintzeko resaka ba? Akonsejar. Akonsejar. Ba... paila... eta jogurra. Eta... eski ez daki. Ez daki. Hori honena. Eta... zerbeza gehiago, hori bai. Keixo! Ondo? Zer aholkatzen didazu, eh? Ez que gaur pixkat resaka eguna daukagu, olakoak ere gertatzen dira. Zer aholkatzen didazu, ez egin dezaket? Ba, ondo jan eta ezakit. Ondo jan, horrekin eko? Bai eta. Bai ajanda eko? Si, ez da bota. Jeba! Kaixo. Ondo? Gaur pizkat erresaka zaude, onartu ari zuegu. Orduan ari gara pizkat aholku bila. Ze egiten duzu ezuek, bueno, ez dakit zuzu den nire bai. Ze egiten duzu ezuek resaka egun hon batean? Lo egin, eta ura lan, jan. Lo, ura eta jan, ze ordenetan ordenatuko dituzu? Eskala batean, garrantzi eskala batean. Ura, lo eta jan. Debate bat sortu du. Eta ez nartzen pasara gauean, nartzen dut zure eta berri olotara. Nartzen. Militante de Isco. Marta, militante de Yesca de Castilla. Amaranta, militante de Purna de Aragón. Nixandre naiz, Galizako esker independentistaren gaztentolakundeko kidea. Bueno, estamos aquí en el Choco Internacionalista, que llevamos unos días ya por aquí. Bueno, simplemente un poco en contexto de qué es la pesadilla, que son 5 años desde que se creó. Y se crea el contexto de un 6 de diciembre de 2013, que el 6 de diciembre, el Día de la Constitución, pues qué mejor acción que crear una plataforma entre todos los pueblos del Estado para luchar contra el régimen. Realmente todos estos años nos estuvo sirviendo para enfrentarnos al enemigo común, que desde la perspectiva de cada pueblo, que tenemos unas problemáticas semejantes, y compartiendo experiencias, pues pudimos ir recogiéndolas, llevándolas a nuestros pueblos y adaptándolas a nuestro contexto concreto. También una de las cosas, bueno, de las problemáticas que están surgiendo ahora es la irrupción de la extrema derecha en la vida pública y política y mediática. Y que desde todos los pueblos del Estado nos vamos a dar cabida a la derecha ni en las calles, reivindicándolas como nuestras, como espacios de sociabilización y faena política, y que tampoco desde las instituciones nos opriman, nos multen, nos saquen, y que aquí nuestros jóvenes organizados estaremos en pie de guerra para tumbar el régimen. Thank you.
Kaixo, gaurgan hemen dago daude Roten Amairuko bikiderekin eta bi galdera simple egingo dizkiogu. Lehenengo izango da zer sentitzen diren dena gertatzen aren ostean berriro oltza gustuko handi batera bueltatzea eta bigarrena izango litzateke zen mezu helarazi nahiko luketeen bere azken abestiarekin, azken argia azken abestiarekin. Beno, ba, azteko, ba, hemen egotea, ba, ba, sentimendu pila bat, ba, sentimendu kontrajerri pila bat euskagu gainean, ez? Bueno, justango goa genuen hemen egoteko, ja, gertatu baino lehen egon behar ginen hemen, eta erabaki genuen, ba, kontzertu polita zela, ba, guzti hau gertatu ostean, ba, berriro beldurra galtzeko edo hemen jendearen aurrean azaltzeko. Ilabete hauetan zehar oso korapilatxo izan da taldearen funtzionamendua. Abesti bat ateratzea ere erabaki genuen, pixkat Javiren omenean, ba, berarekin grabatu genuen azken abestia izan zelako, ba, pixkat hori gainetik kentzeko, ez? Eta mundu guztiari erakusteko zein izan zen guztiok usatu genuen abestia. Ba, jende asko uste izan du edo a posteriori egindako abesti bat izan dela edo bere txate egina, baina kontua zen hori berekin komposatu genuen azkena izan dela lokalean eta bazegoen hor nola tarte baten, erdibide batean garai zaharraz eta aurretik zetorkigunaren erdian eta esan genuen ez zentzu. Zentzua dauka ateratzea bestiak, bere memoriari eskenia nola ez, eta gero topaguneko kontzertua mantentzea. Baita hori, mugarri bezala aurretik datorkigunari den artean, ez? Inflexio puntu moduko bat. Eta gero aurretik datorkiguna, ba hori, ez dugu jo behar, hau izango da berezia, zentzu horretan, urtera arte edo duda pasata gutxienez ez dugu jo behar zuzeneko horik. Komposizio prozesu batean sartu behar garelako, beretan horria pasatzeko, bakardeo jasaten dena, ez? Beste repertorio bat, beste abesti batzuk, beste imaginario bat, et bestela jarraitzen badugu jotzen jabi ongo da horrek, orduan. Beti ongo da esan egitez, baina gure txatele bai, hausua bai, ematen. Aprobetsatu nahi dugu untxune hau, baina pentsatu genuena egiteko, ez, lokalean sartzeko eta abesti berriak ateatzeko eta biskat indar berritzeko. Ez, ja Euskal Herrian asko ibili gara jotzen, orduan, bueno, berriro astea lehengo moduan, zuzen pixkat lehengo gora bueltatzea, eta hori besterik gabe pauso natural bat emateko. Hau ba Mauritzia!